Pasaren urriaren 17an, seguran ospatu zen 39. Euskal Herriko dantza txapelketa. Bertan, Amasa Bilagonako herria ordezkatu zuen bikotea, Bilagonako Lierni Kamio eta Lezoko Iker Sanz dantzariek osaturikoa izan zen garaile. Lierni eta Iker, zorionak, lortu duzuen handia da, eta sari hau egin duzuen lan guztiaren emaitza da zalantzari gabe. Niretzat, alkate bezala eta herritar guztien ordezkari moduan, zuei gaur hemen harrera egitea ohore handia da. Eskerrik asko, Amasa Bilagonako herriaren izenean, horrelako notizion batekin Euskal Herri guztian ezagutzera emateagatik. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez. Jarraitu orain arte bezala, gogor lanean, ziur nago, hau ez dela lortuko duzuen sari bakarra izango da. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak.